Krisia, krisia eta krisia. Hori izan da, gure belaunaldia bizi izan duen bakarra. Krisi ekonomikoak, osasun krisiak, edota krisi klimatikoak zibilizazio krisira eraman gaituzte. Etorkizunarekiko espektatiba guztiak zapuztu dizkigute, baina hori baino gehiago ere egin dute. Alternatiba ezaren ideia zabaldu dute. Espektatiba berriak eraiki ezin direla sinitxiarezi digute kapitalak eta horren mesedetan diharduten estatu zapaltzaileek. Belaunaldi krisi baten aurrean gaude alegia, eta aurrengoak dira honen baitan azpimarratu nahiko genituzken gakoak. Lehena, bizi baldintzen erabateko prekarizazioa bizi dugu. Azken hilabetetan, bizitzaren garestitzearekin areagotu direnak. Bigarrena, hezkuntzaren erabateko merkantilizazioaren aurrean topatzen gara. Hirugarrena, balio eta jarrera matxisten eta autoritarioen gorakada, fasismoaren gorakadarekin batera. Eta hau gainera, estatu espainiar eta erabide handiak normalizatu eta eratzen dute. Laugarrena, neoliberalismoaren eraginez, individualismoaren edatzea eta bizi eredu kapitalista eta patriarkalen indartzea bizi dugu. Testu inguru hontan, belaunaldi krisi honetan, Ernaik 10 urte beteko ditu. Azkar esaten da, ez da? Baina ez gara melankoliko jarriko. Orainari zein etorkizunari begira gaude. Asko egin dugulako bai, baino asko geratzen zaigulako aldatzeko. 10 urte hauetan, Ernai ezaugarritu duena, krisiari eta kapitalismoari aurre egiteko, honen aurrean alternatibak plazaratu eta borrokatzea izan da. Kapitalismo zisteteropatriarkalari aurre egiteko bestelako mundu bat eraikitzeko lana. Euskal Herria eraikitzeko lana. Bien arteko dialektikan aritu gara eta jarraituko dugu. Ikasturte hontan, Euskal Herriko herri eta auzoak astinduko ditugu. Gauzak aldatu ezin direlaren ideiaren kontrako norabidean jardungo dugu. Sistemari su eman eta berriz eraikiko dugu. Gurea eraikiko dugu. Euskal gazteriari etxipenetik ateratzeko hortzimuga eta helduleku bat eskaintzeko ardura hartzen dugu gure gain. Hankaz gora dagoen mundu eta momentu hontan badakigulako aukera daukagula. Orain, dena aldatzeko aukera daukagu. Orain egiten ez badugu, agian bihar, beranduegi izango delako. Orain egingo diogu aurre beraz, bizitzen uzten ez gaituen krisi eta sistema kapitalista ziseteropatriarkalari. Eta norabide hontan, hiru dira maiganean jarri nahi ditugun aldarriak. Bat, gazteon bizitzen berehalako duintzea beharrezkoa daukagu. Horretarako, lan duina gazte guztientzat, langabezi eta prekarietatearekin amaituz. Etxe bizitza duinerako eta emantzipazio eskubidea bermatzea. Osasun mentala ez da negozioa. Baliabide publikoak behar ditugu orain. Hezkuntza sistema publikoa ere bermatu behar dugu, tasekin amaitu behar da. Eta energia eta oinarrizko produktuen prezioa mugatzea ezinbestekoa daukagu. Bi, une historiko honetan, non kapitala inoiz baino gehiago jartzen dituen gure bizitzak arriskuan, erroko eraldaketa sozioekonomiko erradikala beharrezkoa daukagu. Eta norabide hontan, herritar, langile eta gazte guztien bizitza duinak eskuratzeko zentralak diren hainbat neurri borrokatzea ezinbestekoa da. Norabide hontan kokatzen ditugu merkatuaren interbentzioa eta sektore estrategikoen publifikazioa, hala nola sektore energetikoarena. Aberastasunaren banaketa erradikala, zaintza sistema publiko komunitarioaren eraikuntza eta hezkuntza sistema publiko burujabe eta nazionala ere. Hirugarrenik eta azkenik, bizi eredu eraldatzaileen aldeko apustua egin eta Euskal Herria askea gaurdanik eraikitzea dagokigu. Bizi eta jendarte eredu horiek eraldatzeko gaitasuna izango duen proiektu eta alternatibak sortzea dagokigu herri eta auzoetan. Eta balio komunitarioen indartzea ere norabide hontan egitea beharrezkoa daukagu. Honekin batera ere, gazteriari dei egin nahi diogu bere buruaren jabe egin, antolatu eta borrokatzera.
ez dugu biharko utziko gure bizitzen aldeko borroka. Gazteoi dagokigulako gure bizitzak duinak bermatuko dituen proposamenak borrokatzea. Gazteok dakigulako belaunaldi krisi honen aurrean zer eta nola behar dugun. Urrengo hilabetetan beraz, 11 egitasmo planteatzen ditugu. Gure aldarriak Euskal Herri zabalean zabaltzeko kale agitazioa. Egitarauak herri eta auzoetan, ekimenak, problematika lokalei erantzungo dieten lanketa eta proposamenak. Eta Euskal Gazteria bestelako alternatiba sortzeko gaitasun kolektiboa duela ikusaraziko duen gaztetopagune erraldoia antolatuko dugu aurten ere. Hau, apirilaren 6-9 Elorrion egingo dugu. Hausnarketarako eta konspiraziorako espazioa izango dugu. Gure proiektu politikoa amestu, marraztu eta eraikitzeragoaz. Egitarau zabala eta askotarikoa izango dugu horretarako. Euskal Herriko gazte independentiston topalekua izango denean. Antolatua, batera eginez, kolektiboan, edo zer dugulako posible. Testu inguruak inoiz baino gehiago horrela eskatuta, kaleak hartuko ditugu ere. Kapitalaren mesedei erantzuten dieten neurrien aurrean tinko egongo gara. Pentsionistekin batera, mugimendu sozialarekin batera, eta gainontzeko gazte mugimenduarekin ere. Gu ez gara, gure etorkizuna zein izango ote den zerura begira geratuko direnak. Gu, hemen eta orain, gure etorkizuna zein gure oraina eraldatzera goazen belaunaldia gara. Orain arteko guztiarekin apurtu eta erroko alternatiba baten alde jarraituko dugu lanean. Sinitzarazi nahi diguten horren aurrean, gure proiektu politikoa utopia bat baino askoz gehiago delako. Euskal Herrian dago, zehatza da eta egingarria da. Gure proiektu politikoa Euskal Herri aske, sozialista eta feminista du izena. Eta hau, antolakuntzaz eta borrokaz lortuko dugu. Beraz, urrengo hilabetetan, kaleak hartzera, borrokatzera eta bestelako mundu bat posible delaren alde antolatzera dei egiten diogu Euskal Gazteriari. Mundu honetan bizi gaitezkelako, baina ez orain arte bizi izan dugun bezala. Bizitza duinien alde, borrokatzea eta bizi eredu askatzaileak lortu behar ditugu. Ez dugu biharko utziko, orain dugu aukera dena aldatzeko.